Eta orain indarkeria bikariari helduko diogo. Sakon aztertuko dugu. Urte hasi denetik Espainiar estatuan 7 adingabe hil dira euren aitek erailda. Erregistroa daudenetik daturik okerrena da hori. Euskadin, poliziaren zaintzapean dauden indarkeria matxistaren biktimaen kopuruak argi erakusten du oraindik egiturazko arazoa dela eta datuak erakutsiko dizkizugu. Ertzaintzak eta udaltzaingoek indarkeria matxistaren 11.340 biktima babesten dituzte oraintxe bertan. Horietatik 3.569 adingabeak dira eta badira gaina horien artean arrisku erantzi bat dutenak ere. Aitak zuzenean erortzeko arriskua dutenak. Eta Euskadin 39 adingabe daude indarkeria bikariotik babestuta. Emakume eta ama baten aurka erabili daitekeen indarkeria latzena da. Ahalik eta min handien emateko helburuarekin seme alabak erasotzea. Perfil zehatzik ez dago. Orduan denetarik daukagu. Aitaren partetik eraso zuzena jasotzeko arriskua duten aurrak dira. Polizia zantzuek eta forentseen txostenek zehazten dute arrisku maila. Emakumearekin konfidentzia handia lortzea oso garrantzitsua da. Haren bitartez jasotzen dugu informazio guztia. Adingabe horiek babesteko hartzen diren neurriak amari ezartzen zaizkionak izan ohi dira, eta beraz, behar bada eskolta ere bai. Arriskurik handiena aitak bisita erregimena indarrean duenean gertatzen da. Salaketa jartzen duenean zenbait galderak egiten ditugu eta hartzen gara ea arriskua hori dagoen ala ez. 2021 urteko adingabeen lege organikoaren abiapuntua aitei bisiten erregimena ukatzea da. Salbu espen batzuekin. Se puedan establecer visitas pues de alguna otra manera, por ejemplo, supervisadas o tuteladas a través de un punto de encuentro familiar. Adingabeentzat prozesu judiziala oso gogorra dela dio, eta hortaz, behin bakarrik deklaratu behar izaten dute. Ayer precisamente hicimos una de ellas, me llamó mucho la atención porque los menores se emocionan muchísimo. Bueno, pues de alguna manera lo que estuviese declarando a una de las dos partes no le iba a gustar, lógicamente. Magistratuaren arabera erraminta legalak egon badaude, baina aurretik salaketarik ez badago, sistemak ezin duela deus egin azpimarratu du. Emakumearen aurka egiteko zaurgarrienei erasotzea, eman daitekeen minik handiena.